Polizetatik inperiora, filosofia, zientzia eta kultura helenismoan. Helenismoa 3 mendez luzatu zen gutxi gora behera, eta greziar kulturaren edapena izan zen bere ezaugarri nagusia, batez ere ekialderantz. Alessandro Handiaren heriotzarekin hasten da, eta erromatarrek Egipto konkistatu zutenean amaitzen da. Macedoniarrek greziarrak garaitu zituztenean, polisek garrantzia galdu zuten, politikoki erresuma zabalagoetan antolatu zirelako. Estatu berri horiek handiagoak ziren eta errege batek gobernatzen zituen. Hori dela eta, herritarrek gero eta gutxiago identifikatzen ziren beren lurraldearekin eta bertako boterearekin. Ondorioz, askok politikarekiko jarrera eskorra hartu zuten. Testu inguru horretan, filosofia zoriona bilatzera bideratu zen. Izaera praktikoa hartu zuen teorikoa baino gehiago. Hau izan zen bere erantzuna mundu aldakor eta ezegonkor baten aurrean. Horrela sortu ziren helenismoaren korronte nagusiak: estoizismoa, epikureismoa, zinismoa eta eszeptizismoa. Desberdinak izan arren, guztiak errealitate historiko beretik sortu ziren. Polisaren desagerpena gizarte antolaketa bezala. Ikus ditzagon labur-labur 4 korronte hauek. Estoikoen arabera, arreta jarri behar dugu kontrola ditzakegun gauzetan. Hala nola, gure erabakiak eta gure jarrerak. Eta ezin duguna kontrolatu, besterik gabe onartu beharko genuke. Unibertsoa arrazoizko orden batek gidatzen duela uste dute. Eta zoriona naturarekin bat, eta beraz, arrazoiarekin bat biziz lortzen dela. Horrek patuaren auzia planteatzen du. Estoikoentzat ba alda paturik? Haientzat patua existitzen da, baina ez du gure askatasuna indargabetzen. Itxuraz kontraesankorra den baieztapen hori, metafora ezagun baten bidez azaltzen dute. Imaginatu gurdi bati lotuta dagoen txakur bat. Gurdiak patua adierazten du, ezin dezakeguna kontrolatu. Txakurra, berriz, gure jarrera da bizitzako gertakarien aurrean. Txakurrak gurdiaren mugimenduaren kontra egiten badu, arrastaka eramango dute eta sufrituko du. Aldiz, mugimendua onartzen badu, arazorik gabe ibiliko da. Zorionaren gakoa, saiestezinak diren gauzak onartu eta gure esku dagoen horretan bertutetsu jokatzean datza. Epikureismoa. Epikurok dio zoriontasuna plazeraren bidez lortzen dela, baina oso modu zehatzean ulertuta. Kontua ez da mugarik gabe gozatzea, lasaitasunera edo ataraxiara daramaten plazerrak aukeratzea baizik. 3 motatako desioak bereizten ditu. Naturalak eta beharrezkoak, naturalak baina ez beharrezkoak, eta ez naturalak eta ez beharrezkoak. Epikurok bizimodu zumea gomendatzen du, beldur eta gehiegikeriarik gabea. Barne lasaitasuna lortzeko, jainkoekiko eta heriotzarekiko beldurra gainditzea aholkatzen du. Biak baitira arrazoirik gabeko kezka iturriak. Estoizismoak ez bezala, epikureismoak politikan parte hartzeari uko egiten dio. Arimaren bakea astoratzen duela uste baitu. Eszeptizismoak zalantzatan jartzen du ziortasun absolutuak lortu ahal izatea. Eszeptikoen arabera, ezin dugu ezer seguru jakin. Beraz, onena da iritzia edo epaia etetea. Eszeptizismoak epaia etetea edo epogea proposatzen duela diogunean, esan nahi du filosofo eszeptikoak zerbait egiazkoa edo faltsua den kategorikoki ez baieztatzea eta ez ukatzea gomendatzen dutela. Modu ukaezinean baieztatzen eta ukatzen ez dugunez, jakintsu eszeptikoak egia absolutuaren bilaketak eragindako larritasuna edo egonezina saiesten du, eta ataraxia edo barne lasaitasuna lortzen du. Kontuz! Eszeptikoek ez dute ukatzen jakintza edo filosofia bera, baizik eta egia absolutua eta erabat ziurra lortzeko aukera. Horregatik, epoge edo epaiaren etetea proposatzen dute,
ez baieztatu, ez ukatu, baizik eta jarrera kritikoa mantendu. Hori ez da pasibitatea. Eszeptikoek argudio eta metodo filosofikoak sortu zituzten gure sinesmenen ahuleziak erakusteko. Helburua ez da jakintza suntsitzea, baizik eta lasaitasun intelektuala lortzea, dogmatismoan erori gabe. Sinismoak bizitza simple eta buruazkia defendatzen du, non beharrezkoa ez dena mespresatzen den eta konbentzio sozialak baztertzen diren. Zoriontasuna naturaren arabera bizitzean datza, aberastasun eta arau inposatuen menpe egon gabe. Sinismoa Antistenesek, Sokratesen disipuluak sortu zuen, eta Diogenes sinopekoak garatu zuen, bere austeritate erradikalagatik ospetsua. Bere izena, grezierazko kinos, txakurra, hitzetik dator. Sinikoek, gizartearen hipokresia onartu baino, bizitza naturala, animalienaren antzekoa nahiago zutela ziotelako. Korronte filosofiko hauei buruzko xehetasun gehiago jakin nahi izanez gero, begiratu kuadro konparatibo honetan. Bideoa eten dezakezu patxadaz irakurtzeko. Zientzia eta kultura helenismoan. Filosofiaz gain, helenismoa ere aurrerapen zientifiko eta kultural handien garaia izan zen. Alexandro Handiak Alexandria hiria sortu zuen Egipton, eta bertan funtsezko 2 erakunde eraiki ziren. Alexandriako liburutegia eta museoa. Gaur egungo museoak ez bezala, museo hura matematika, medikuntza, biologia eta astronomia ikasteko baliabideak eskaintzen zituen ikerketa zentroa zen. Liburutegian, greziarrez idatzetako testu bilduma ikaragarri handia zegoen, eta mundu helenistiko osoko jakintsuak erakarri zituen. Alexandriako liburutegia eta museoa erakunde oso garrantzitsuak izan ziren antzinako munduaren jakintza bildu eta ikerketa zientifikorako espazio bat eskaini zutelako. Haiei esker, Alexandria helenismoaren gune intelektual nagusi bihurtu zen, eta gainera, heleniar kultura hedatzen lagundu zuen. Izan ere, grekoa zientziaren hizkuntza gisa finkatu zen.